pupitre dibujaba corazones, frases de dolor, sueños de color. Como si fueran huellas que se alejan en la nieve, llenas de calor. Hau elkartiak antolatzeu, azkenian elkarteko jende guztia ba, juntatze geha. Eta hoxe, ba, ni gaztia nahi, da hemen dago jendia hoi urte amagizkina prestatzen hau. Eta hoxe, kriston lan hau. Baina, bueno, herri jantzako bolila da, jende asko ibiltzea, eta bueno, ba, gustoko lekun aldapik ez, azkenian, hoi garrena. Hoi garren urte urrena, eta bueno, azkenian ja esperientziak gine, gauzak errexak oikeia, eta ondo, ondo. Azte jendia behar dugu, da, hemen digan animatzei edo, txozia dian sartzia. Ba, hude, baino, ama bost, ez dakit, egia esan ez dakit, baino, denetik handabe, beltza, rubiak, geurtero saiatzea berrin bat sartzen da hoi, da, bueno. Ez dira egunero eateian zerbezak azkenian, da, bueno. Zoze berezi abilatzea, da, hoxe. Altxitzak, kodiluak, geokulak, gambak, ah, bueno, gehiena saltxitzak eta kodilua. Gehien bat, bai, zerbezakin erlazionautako jana o horren ingurun mitzea, no, bintzat. Hemen, uste una beti suabe guai izatea. Beti ere urrungo egunen jendia lanak eta bai, baina, bueno, hostia lan bat eta igandia, top. Baina, bueno, egualdi jakin egai azkenia jendia behan du etortzea, eta gauian, ba, ordu bat eta ordu bik alde arte luzatze beha, eta bai, baina, bueno, ondo, ondo, guztua, guztua. Ia esan da valorazioa, ba, gutxi gora era mantendu ikegea, urtero bezala, zifra igualetan gabitza, eta bueno, ba, ondo. Mantentzea mitarten, ondo.